eskuina aldera begiratuta, notarioa det lagun, lana zintzo ta fin egin digu, gelditu da hain ezagun. Kauela letxe gaztai goxoa, guk eraman behar gendun. Mantxize zarra zeranta aze, malizia gutxi dezu. Pisua berak garbi jartzen du, ez du mantxik aukeratu. Irabazlea Eli omen da, egilea zertan ukatu. Bazkari on bat egin gentzake, neri plana ala otu. Zagardoa eta gaztezuk jarri eta gozea gure kontu. Eli benetan mila zorion, ibili da hain galako, 750 zenbaki zehatza planto, baina hurbildu eta jasotzen tardatuko balu asko. Igual erdia aurkituko du jasotzen duenerako. Jaten badegu ez du izango, orain daukan aina pixu. Azten bagera ez etzaritu, gurtaraino berritxu. Animo elizatoz gugana, hori emaiguzu, etorri eta hartu itzazu, gazta itzolen bimusu. Txuria eman nahi diot, nik bistazo bat apala, zifraren bategarri joan hau, beidatuta berehala. Zuetatik antzein da Antxoni, pasatu zera aibala. Nola esan dezakezu gaztaiak kilota erdi zeuzka. Egilea da bai kilota erdi, jartzen du hemen horrela. Iruditzen zait esageratu, desente egin duela. Baina bigarren zentzu bat badu, pentsatzen deten bezala. Iruditzen zait esan naizula, bi aldiz jango lukela. Kilota erdi gehiagitxo da, gehiagitxo ala fede,
Antxonik gaztai eta plastiko denak egin ditu bere. Pixatzen ez du talentu asko, ez da hortako errege. Kilota erdi ez du pixatzen, mantxiren buruak ere. Nere lagunak ze ironia ekarri dun mekauela, aldamenetik bota didana ez alda egundoko perla. Pentsatzen nuen aitzon zutani berez lagunak ginela, disimoloan esan didazu buru harina naizela.